Atzaldeon lagunok, ongi etorri zuen programa gustokuen nahi. Txorinera. Bai, Ezta? gure etxera. Gure etxera, gure sukaldera, eta gaur Zigor Iturrietak eta Patrizia Biteli gubixok erakutziko dugu bi errezeta oso goxo. Ez die goxuak, eski beti lio itxenaz goxua eta gozoan artean. Bai, horre, Gipuzkeran eta zeta claro. eta esen artean horregotan da desberdin jasuna. Hemen di gure miresmen guztia, horre, Gipuzkoan horren garbi eta esaten zetak eta guk. Alde hortatik, Guretako dana goxua ona. Bai, hori da, Ontzat baina hartzen duguna. tan osatzen dut talde berdinen ia. Hori da. Gaurko hontan, nik inbiot arroza txibiarekin. Gero jarrikotzat, honek kurruskari batzuk gainetik, horburu batzuk gainetik, eta ingot berakatz beltzakin, ikusten duzu hau ez da ustelduta, Hau da, berakatz beltza Holanda gero asalduko zuzeba, eta honekin ingot alioli bat. Eta horrekin zerbitzatuko arroza. Alioli, orduan, suabeagoa, gero itzen godu horren ingura, baina orduan ez da holan potente ez da izango. Bai, ze gero berakatz zubizare sartu ditzara. Vale. Venga, prozedura, Patri. Bai, lehenengo berakatza eta tipula txiki mostuko eta ondo erregosiko ditugu paellera batian. Gero tomate konzentratua gehitzuko ardo zurixakin, minutu pare bat kozinatu, eta txibia gehitu laukitan bebai. Gero arroza, 2 minutu solan txigortu, eta irekiten egongo dan saltsa bat bota ingo. 5 minutu kozinatu zu bizian, eta beste 5 minutu zu motelian. Azkenik, 5 minutu labian 180 gradutara, eta bitartian berakatz beltz maionetza bat egingo ekilore olioakin, arrautzakin, limoi sukuakin eta berakatzakin. Gero alkatxofak garbitxu ingo ditugu, xaflatan moztuta frigitxu. Gero txibia handiak blantxanein, berakatzakin eta gero arroza zerbituko hau saltxakin, horburu frigitxuekin eta txibiakin gainen. Ni horburu frigitxuak amorratua naiz eta bai. Hau bai dala gauza, bitu, ni zema jende horburuekin, nire horburuak ezaizki gustatzen, ezaizki. Ez? Frigituta, baina horrela txip moduan jarrita, frigituta oliotan, esan, probatu horrela. Niri holan... Hau, horburua dira? Bai, horburua dira, eta begira ze gozoak geratzen diren, horrela prestatuta. Saltza romesku batekin, holan eitzen da urrekin eta, berakatzakin, tipulakin eta piper gorrixakin, piper morruakin. Holan itxetan saltza batekin, eta gero horburuak itxe ditut holan xaflatan, eta bai laban edo airfryerren bai kurruskari geratzeko lan, eta nik holan itxe ditut frigituta holan ez ditu sekulain. Baina ondo aterako di ziur. Gure etxean patata frigituak izango bazien moduan, iten ditu, fin moztu eta olio bizi batean askar iten dira. Ez dut sinisten egongo da jendia izkakola horburua gustatzen? Pilo bat. Bai, Niri izango da? Bilo zematezku dauden hor altzauta, hor bestaldean, pilo bat. Nik, etxean badukat horburuak egosita, ez zaizkio idei, grazi gehi iztion egiten norbait, eta baina horrela frigituta bai. Nik esango zut, izango da barazkixetatik, igual geixen gustatzen jatena. Bai, Benetan? Bai, eta egia da, horburuak freskuan hartu, egiteak eta bere, lana ero badaukala, zuritu imarrituzulako, gero egosita imarrituzulako, baina, ez dago aitzak ze horburuak gaur egun potoan egosita saltzen dituzte, kongelatua saltzen dituzte. Aukera dago, urte guztian zean horburua jatekoa, nahiz eta konserbakoak izan, eta hoiekin hainbat eta hainbat prestaketa egin aldira. Eta adibidez, nire fruta dendan, egoten die batzuk, ez dakit fruta dendakuak eurek itxen da bian, edo enpresa batetik etorten dan edo, borra jakin eta gertatzen dan bezala, saltzen daue, holan, enbasatuta, paketetan, utzean, eta garbi etorten dana. Hori iten da, bestela osiatu iten direlako, baina garbiak eta hori, gero eta toki gehiagotan, juten zara, hemen, nik lehenengo aldia ikusi nuenean, ustot izan zela, hemen Bretxako merkatuan, Bretxako merkatura joan, eta baserritarrak saltzen zituzten ja, eta, oso ideia hona iruditu zitzaidan, paketeak, barazkiak garbituta. Pakete bat, beraien, eta han aurrean egoten ziren egiten, leka patata egiteko paketea. Patata pure bat egiteko, barazki pure bat egiteko paketea. Ikusiko daue jendiak, jendiai horrek, alperra, errestu eskero lan gauzak. Eta nik pentsatzen, jendiak askok, igual itxen dauela horrek afaltzeko, etortzen dien nudelsak prestatuta holan, ontzi baten, plastikoko ontzi baten bakarrik eitxu bizula ura irekiten. Da orduan, ikusiko dabe, jendiak itxen dauela hori, eta ez dauela barazkixa hainbeste jaten igual, alperragatxik zesuritxin bida eta garbitxu. Da orduan esango dago, baitu. Hola ninja? Jendia nahiago da, Patri, hortara, ja, nik uste horretara iritsi naiz, jendia nahiago du. Euro batero bi gehiago ordaindu,
baina eman dezazutela, ja, garbitua eta prest. Bai. Eta nik hori lehengo izan nintzen, atera zituztenean ensalada hauek garbian paketean, da nik esan zuen. Horrek ez du etorkizunik izango. Zer kostatzen da letxua garbitzea. Txarto konsinan. Bai, gaur egun... Batzuk sagarra todana saltzen dago, sagarra bat, bakarrik, sagarrana bakarra, baina holan esatitxuta. Sagarra bera etortzen da, ja, pakete batian, bera dala, bere asala. Hori da. Ez, baina egia da, pakete hauena, gaur egun zaila dana da, aurkitzea, letxugak osorik toki batzuetan. Ja, gehiago erraxa aurkitzen dituzu moztuta eta paketetan da hori. Tanik, ulertzen dut hori, adibidez izaten dienean, sia zerba batzuk, freskuak. Edo izaten dienean, oran, osto berde batzuk egoten diela, oran, nahastuta, ez, desberdinak. Baina, jo, letxugandako, oran, letxuga etorten denean poltza baten sartu da moztuta, ematu ez da peni moruen. Bueno, gaur txibia, prestatu behar, erderaz sepia uste dudala, ze hor zefalopodo eta zitzeiten duena, normalean txipiak, ero olagarroa etortze zaigu, txibia ere, gure merkatuetan egoten da normalean ia arrandegi gehienetan da aurkitzeko aukera izaten duzue. Eta berarekin, erabilpenak eta antzekoa. Txipiroien antzerakoa da, txipiroiak izaten die lehun hauak agitzen da basara da fina bat, da txikixauak, eta txibia izaten da hori ba. Ondixaua, eta maina aderra hartzen dute, eta... Eta egora lodixaua izaten da, eragisa eta horan trinku hau izaten da, ez? Nire semeak ezagutzen ditu, aitak esan zian, aita sepia ez dakiz zer da, badakizu nondik? Nahi zuen jakin zein zan sepia... Marrazki bizidunen bat edo. Ez. Jurassic Worren, horrein zuten horrelako dinosaurio bat, laborategiko bat, eta kamuflatu egiten zanura. Hartu eta basoan, basoko ostoen da kolore hartzen amer zuen, eta hori da, txibian geneak ero sartu zizkiotelako, eta hori pelikulan esan iten, eta karo, eki etortzen da, eta zein da txibia, dinosaurio honi, ez da, Indominus Rex eri uste dut dela. Indominus Rex? A ber, ekik dakizki, nola da, dinosaurio gehienen izena da, badakizu bat da, Albertosaurus, eta ez da broma, Albertosaurus bada, eta da Rexana oso antzekua, txikitxoa da, bueno, aurkituko zuen, lehen ezurrak hori aurkituko zuen Alberto. Bidaniko hemen grafismoko gure Alberto nargazki bat. Albertosaurus, eta aldamenean Albertosaurus da Alberto. Betu zeda bien esaten. Esaten du. Bueno, Albertosaurusa jarri zazuen, bezaz, hori da Albertosaurusa, eta da, Rexan da, txikitxoa hoa, eta, hori existitzen da. Bai, Eta, eki galdetu zian hori, zegia da, txibia badukatela gaitasun hori, ez? Beraien azalakin, kolore aldatzeko aukera daukate, eta orduan, kamuflatu egiten dira, horrela, bere harrapakeriak eta ez aurkitzeko eta ez jateko. Oso ondo. Nik txibia, kosinatzeko oitxura badaukat, kosinatzeko oitxura badaukat, ez daukat, jateko bai da, eskatzeko bai, ze pentsatzen jat, normalian hor, jatetxetara eta joten zerenian, plater kombinatutan, niri gustatzen jat, eskatzea txibia, batzuk aukitzen dagoet txibia holan handixa plantxan, entzalakin eta patatekin. Eta hori eskatzea, itxasonduan manau eta, asko gustatzen gara. Baina etxian sokaldatzeko, beti txipiroiak saltzan, edo edolako gauzak. Eta erosten dutenian, beti arrozan dago. Bai, txibia beti arrozan itxen dut. Nik egia da txibia ez du dala, normal ez du, azkenin, biru aldiz erosi dut, etxerako uste dut, eta arrandegira junda, gomendatu ziat, bitu, ekarri date txibia hauek zaino, hemen bertan arrapautakoa, bertan, ez da izan, da, ekarri. Eta bat oso goxuatea zen, txingarretan ingen duen, parrian, baserrian ginen, eta zu bizian jarri hori bai, garrantzitsua da, parrian ero iten bauzue, ero sartaian ero plantxan iten bauzue, zu bizian, eta fuerte eman, egurra eman, beldur gabe, hor zigilatzeko eta esatetzeko. Eta txibia ebeiko izaten da, begi handia talenea atatzezea moduan, holan, mosketa batzuk egitea, holan, hemen egin duen, ez? Magreta atearen paparra, paparrari egiten zaio moduan, mosketa batzuk, laukitxoa moduan, beroa lehena osartzeko, eta egia esan, gutxin behar da, ere txipia moduan, txipiak eta bakizu, ero, oso golpe laburra eta denbora gutxian, ero luz zeutze behar da. Zetartean geratzen bazara, txikoloso geratzeko arriskua. Honek aukiko dau, egosketa bat, motza, eskenean, eman gotzau kolpe bat fuertia, baina gero arrozan doia, beraz? Horre bigunduko da. 20 minutu minimo aukiko itxu. Berez, hemen gabiz, lehengo olako oinarri bat itxen, erregosten tipula,
eta berakatza, piper berdia da, piper gorrixa bai oso ondo etorten jako, nik enaukan eskura eta estotza jarri, baina bestela, piper berdiekin bai oso ondo geratzen da. Hemen gabiz, hau laukitan mosten, hau salobreinetan ere herrixan, bakitzu... Ya beria da salobreina, Ya lo siento, alcalde, salobreina es de Patricia. Ez dut zulertu. Salobreña de Patricia. Patricia, otra. In the chicken. No, kitchen. Ya, o sea, sin más. Eta bakitzu, Valentzia aldean eta olako arrozai, deitzen jako, arroz al señoret, arroz al señorito. Ze egoten da, aukitzen dau, aukitzau txibia, aukitzau muskuiuak, eta otarrainxak, baina ja, dana zuritxuta, eta dana ja... Dana huan sartu besterik ez da inda. Barik, azalbarik da, hori. Eta salobreinan deitzen jako, arroz ziego, itxuentzako arroza. Ze hori, itxua naiz eta itxu egon, holan janzeike da, ez tozu oskolarik jango da loka gauzarik. Orduan, hau bai, otarrainxekin itxen bozue, oso golitxak da. Eta otarrainxa, baina zurituta, ziego izateko, jumbako zi, zurituta, da. Dana, edo oiaskoan eroin zeinke, baina oiasko aragia bakarrik izan barko zan ezur gabe, ez? Hori da, oiasko paparra, edo oiaskoan izterra holan azalbarik da ezur barik. Hemen, tomatia. Ez da izango arroz beltz bat, ez, Patri? Ez da izango arroz beltza. Bere tinta eta ez dugu erabiliko, hori? Aldozu jarri. Guk azkenean beltz puntua eman bihotzau, berakatz beltzakin. Baina ez txibian tintakin, kasu honetan. Baina bestela... Beltza ere, baina, bueno, berdin. Oso ondo. Holan, salda botatzen dugunean, holako saltzen daren sobretsuak edo beriak bertan, horre bota, disolbatu, eta horrekin geratuko da beltza gure arroza. Gure etorkizun beltzataz geritzen behar dugu, ez? Eson berakatz beltza. Esoin berakatz beltza, gero dau, berakatz beltza, astelen urdina, bueno, hor kolore pila bat. Bai, ez dakit urtarria nola hasi duen gure lagun batek, lankide batek, baina letxe batzutan hemen bizipos pixka bat. Eskerrak du gaudela hemen, humori altzatzeko jendiari eta eguna laitzeko. Kamaratik kanpo, programa prestatzen gabizenean, gabizen berbetan. Eta esan dabe, zelan doi ez zue 2023ko proposamenak eta ez dakiz zer, eta esan doztie, Patrik ziur ondo, Patri oso positiba dala, horrek beti ondo. Eta esan doztie, berez... Eta zein esan da hori, sanako lan mosteko gaize, osea, ja presegoena. Ez da, baina bai, egisa da, ni beti positiba mantentzenaz. Bizitza bera, jakin da, jaiotzen garen momentutik hiltzen ari garela, ez? Positibo behiratu behar dugu bizitzari. Egia da, hortik aurrera, bakarri bidea dago, eta hori, etorriko da, lehena berandu hau. Baina, positiboa hartzea, hobeto, nik uste dut bizitza politagoa dela, ez? Eta estresak eta buruko minak eta horrek Patri ustea, ez? Alde batera, nik uste dut, hobe dela, ze berez bizitza nahiko gogorra da, gero guk saiatu gaitezen mintzat alai eta posik egitea, ze gero horre zenbat jende da hon, burua ezin altzata eta normala. Horrek noizean behin kaleratu inbardi, ez dakit, berdin zaigu nola. Lagunekin geratu, jateko, kontu kontari aritzeko, kirola egin... Eskenean, aurkitxin bida gauzia edo arrazoia, zuri zer itxen dutzun posik egotia, ez? Eta hori, da batzutan gauza sinplia edi, besti bat entzutia lagunekin, egotia dei bat jasotzia, garagardu bat hartzio landik bakarrik, taberna baten, zukuro zu nahi. Baina ardurak eta aldala, mesez, ze horrek ardura pilatu iten debitu hau da, esate, ez? Horburu honek pisatzen du? Ez du pisatzen asko. Baina 6 ordu barru horburu honek gehiago pisatuko hemen, bota? Mosti bizut, ardo zurixa, lurruntzen danean edo apurtxo bat lurruntzen danean, txibia. Hor buelta batzuk, eta gero? Buelta batzuk, eta arroza. Eta joango gara, untxa dakotzula hor bat eskuen igual, eskatzen zut bat garbitzeko, ez nik garbituko ditut, baina ontsa hori igual lan saiena edo, ez? Horburuak garbitzia. Batzuk, ez da saia da, lan asko dauka. Eta geruza asko, niri pena ematen dozta, ze, olako horburuen bihotza jateko, olako bat diozu da, ezkenean geruzak kendu da, hau, labanakin pasau, infusio bat egin gero ostoiekin, eta garbituko zaituzte barrutik, orduan ona da, Hori oso modan egon zane, hau, alkatxofa dieta. Horburu honek ez du pisatzen, baina 6 ordu eta gero eta gehiago pisatuko du, eta 10 ordu eskuan badaukago, pisatuko du benetan, eta ardurak horrelakoa dira. Ardura bat txikia danean, eskatzen baduzu, ero norbaitekin, ero konpontzen baduzu, bukatu da. Baina ardura hori, espadu modu baten ero bestera ateratzen, eta buruan jarraitzen badu, handitzen juten dira.
eta buruko minak orduan gero etortzen dira, hori, estresak eta olako gauzak. Orduan inbar dena, ez daki nolan bakoitza bere sistema aurkituko du, baina aldala, lasai bizi. Askatzen bai, Gu ez gara, beti esaten dugun moruan, ez? Dietakin eta esaten dugun moruan, joan nutrizionalista batera, ze hori da izango da profesionala, eta bueno, osasun mentalantzako berdin. Azkenean, guk eman geik hemen, tabernan emoten dien gomendixuak da, izu hau da, izu beste, zuen kuñatuak eman dizkizuena gabonetan maian inguruan. Eta lagun artien eman zeikena, baina benetan laguntza profesionala bihar badozue, hor dauz psikologo da psikiatra pila bat, eta laguntzeko preste egongo dinak. Bale, hau erregosten, usaia... Hori erregosten. Ui, ama, blokeau da berriz. Bueno, ontxe askatuko. Ontxe konponduko. Eta honei, ontxe botako zau, arroza, egizule lehenko, txigortu indidala. Bai. Badauz bi, nik egin nauen hemen, eteben aieran aldozu ikusi oiaskua arrozakin egin nauenian, eta hor botan nauen lehenko salda, eta salda irakiten zauenian, hor botan otzan arroza. Baina gaurkuan aldrebe zein biot, eta gaurkuan lehenko txigortu inbiot arroza, pare behar minututan, nahastuko tor hartzeko dana, sapore dana, eta gero kosinatzen jarraitzuko. Arrozak sekretu bi dauzka, lelena, erregosten dozuna ona egotia, ez hori berakatza, tipulatxua, pipar berdetxua, saldia, tomatia, hori ona izetia, gero arroza be aukeratzen dozuna, hobeto, eta gero saldia, ze horrek emangotza sapore dana. Bertan, oin Alicante aldero, Valentzia egoten mazate bai beraiek, ez? Esan dezagun adituenako lako, adituenetakoak arroz kontuetan. Beraiek garrantzia ematen diote salda hon bati. Azkenean arrozak zeiten du, zurgatu, ez? Arrozak hori daukagona, zurgatzen du, egoten dan likidoa. Eta likido hori, izaten bada ura, arrozak izango zuen hemen, itxibian da zaporea eta izango zuen onan pixkat, eta gozoa egongo zan. Baina, salda potente bat ematen badio, izango txibian da zaporea, gehi salda horrekin ematen digun zapore eta indar guztia. Horrean, han egia da, Alicanten egon ginenean, toki guztietan zeukaten olako marmita handi bat, lapiko handi bat, esaten, goita labordu goten hemen plo iten, eta, ari ura bakarrik eranda, elikatu egiten zuen, ez? Likido horre bakarrik. Hori, salda bat da, nik uste nahi eta nahi eskoa, salda on bat erabiltzea. Eta hori, txapelketetan, paella txapelketetan dekusten da. Gero jendeak, gero eta ardura gehiago ematen dio salda on bat egiteari, zepere zemengoa dana antzekoak dira, ez? Barazki batzuk, bota nahi diogu gero errazetan nagusia, oiaskoa, untxia, itxaskiak, arroza eta gero salda emango dio dena. Saldak emangotza dana, baina olako lehiaketetan eta jendeak ematotza ardura dekorazioai. Estarik egon zaran, olako dekorazioai egoten dio olako otarrainxak, flamenko dantzan, flamenko dantza soineko batekin, gero beste batek itxeotza olako auto bat, bezatzen motor bat, otarrainxkai, egoten dio dekorazioak limoi bat beti, baina horiak klasikoa. Koro batean moduan jarrita. Baina, minimalismora ez da inoez joten, ez da? Ez hemen, otarrainskak horrela ondo dana jarrita hilaran, borobilean, ero piper gorriak inda horrela surteia da jarrita, eta, holako gauzak bai. Hemen azpimarratu dugu, saldan garrantzia, berez hau salda badukau ona, arrainana eta itxaskixena. Beraz, ingo duguna da, arroz honen sekretua edo bere puntuan egoteko 5 minutu zu bizian. 5 minutu zu motelian eta 5 minutu laban. Txabanez esan, 15. Oso ondo, eske matematika. Sukaldaritzaz aparte, matematika eburuz bai, hombre, de kino de... kitchen, chicken esan manua, kitchen. Bakigu, sukaldaritzan bai, matematikan bai, ingelesian igual... Ikasten nahi, nahi. Obetu beharra. Ikasten. Umietan, zuk, baukatzuen erabiak eta, jartzen dago hori obetu beharra notia? Lehen zan, bikain oso ondo, nahiko eta obetu beharra. Nota bat zan obetu beharra? Bai, obetu beharra zan. Gurean nahiko izan gutxi. Gutxiegi. Ez gutxiegi ja zan, bikain oso ondo, nahiko gutxi. Eta gutxiegi izan, zuri itzultzen, bueltatzen emazen duen, hori. Arrasaten, nik uste dozala, obetu beharra, bostetik bera, obetu beharra. Eta obetu beharra esan, suspendituta esan. Suspendituta esan, baina esan obetu beharra. Nik uste dut psikologikoki hori obeto sartzen zala. Gurea esan gutxi eta pla. Holan. Ez gurien ez.
Ez, baina, bueno, gutxiegi bai, nik hemen, bueno, gure lagun bati jarri zioten Ibon Quintan hori musu bat hemen, bueno, artista da, bera artetik bizi da, Alemanian, eta ari izan oso marrazkilari ona, ikusgarria da esan, eta egun baten, zeukan azterketa ez da izena, eta apunteak zeuzkan maletan, iskinan, motxilan, Bai. eta apunteak hartu nahian nolan, eta anderinoak garrapaten zion. Ibon, eta izan da! Etzekien ezerrein, eta izuen marrazki bat. Eta nota etorri zanean, jarri zioten azterketa gutxi, marrazkia bikain. Eta marrazkian zan, bera lurrean, bere karikatura lurrean, horrela maleta batetara luzatzen, eta bere garainean, anderinoaren karikatura lantza batekin, horrela, bizkarretik sartuta da, ja! Eta bikain jarri zatzien? Ja, hombre, lehen eta behin ikusi zuten argazkiza zan, zan tipa, zan irakaslea beraan, eta, bueno, maizugelan, uste du, parre batzu bota, dana flipatu inzuten. Gero ikusi zain, irakasle ingela da, mi kabroia bai, baina ze ona, Marrazten ze ona da, Ibon egia esan, bueno, hortik jarraitu zuen, eta, bueno, oin, Alemanian, juntzan, Erasmusekin Alemaniara juntzan, eta bizi da, hori, esposizioak eta egiten ditu, eta bere artelanak eta salduz, eta, bueno, bikotea behango aurkitu du, umea, hango, oin, Quintano txiki badago Alemanian, eta, bueno, bizi da, Ibon jo etortzen da, noizian, behin urtero 2 aldiz etortzen da hemen, toki bat ematen digu, eta beti bezala jarraitzen du. Xelebre, artista guztia badaukate ikutu berezi bat, Ibon horrelako da. Eta, bueno, artelana esan azkenean, da, lantza ekin pixkat jebia esan, baina, bueno. Bueno, hemen daukat orburu bat garbixa. Ez dakit, olan, bakit oksidatzen diela oso goiz, orduan jendeak itxeit dagoena da, sartu uretan, da uretan limoi zati bat edo limoi sukuak. Ero igurtzi limoiarekin behain alduzue, baina nien aiz oso limoi zalea, hortan. Nahi goto pixkatu zeatuta. Nahi eta nahi ez zaporetxu ematen dutza. Orduan, bueno, niramak betitzen dagoena honek ez dauka egia asko. Baina, normalen, erdikoak, honek, erdikoak koiara txikitxo batekin ataratzen bostazu, honek enditxo dutza, ematen dutza azkenean mikatz puntu bat, eta orduan honek itxen dutza, nik etxian, egisa esan, nik ez dizkio kentzen, espada batzuk badao esageratu izate dutela, baina nik normalen ez dizkio kentzen. Bai, nik besta, hola itxen bozu, baina nahiko da, baina ez dau faltan. Orduan, hau zeona dagoen, Bai, orduan. Eta horburua daukana txarra da, sasoi motza daukatela. Bai, bueno, baina bi sasoi dauz, badauz udaberrixen eta ontsen eguan udazkenean. Baina, onak. Bai, onak, bai. Orduan, zeitzen dana da. Ze salda bota hotze zuen, Patricia Vitali, ni hau etxean zer induzuen esan, bera doztezu salda hau nola induzuen, Zen hau hemen ni emozionatzen usaiarekin, pentsatzen nola egon behar den arroz hau. Bueno, ez dakizu ze usaia? Ona egongo da. Bai, esateizunik. Honei, horburuai, bustana, kendu injotzat. Orduan, ontxasiko gara eskuekin gerusak kentzen, ostuen gerusak kentzen. Eta hemen da, bueno, parregarrixa da zen, noiz galditxu bizara. Eta zure laguna izaten zotzen moduan, eskatzen dutzunean. Honek ez dutzu eskatzen. Bueno, sakarrenak, gogorrenak hor dauzenak, eta hemen trukoa bakizu, bueno, horburu asko garbitu behar baituzu gutxikinez. Nik esan lau bost gerusa. Gutxikinez, baina eskularrua jartzea, gomazko hau silikon askoak ondo, zehatza eskala baltzak usten ditu, horburuak. Ui, ez esan eri, Bai, gero manikure itxiak. Jun beharko zara. Horburuak egiteko, oikoa daku jatetxetan daiten genituenean, desente egiten genituenez, beti honek lateseko guantea jartzen genituen, da horrekin junkentzen, segia da, oxidazioaren kontu hori, beltza geratzen, zuen eskuak ere, beltza geratu dira, asko garbitzen bai jozu. Orduan, holan ditugunean? Bai, hori da puntu ona. Hori da puntu ona, hemendik, erditxik edo, puntia, kendu itxen dabe bai? Bai. Orduan, holan geratuko jaku, eta ontxe joan bida, hau, gutxinaka, holan bai, kentzen. Zuritzen. Bai, zuritzen hau, bustantxua. Enborra ere jatgarria dana, enbor guztia hartzen baduzu, enborra zuritu iten baduzu, jangarria da. Nik normalen kendu itxen dut, baina bai, janrike. Orduan, hor, nahi dut esan, hau brokoliakin, azaloreakin da saldu izan dugu, jendeak normalean loreak jaten ditu bakarrik, baina erdiko txortena ere berdin jaten da, orduan, erabilpena, baukazu, nahi izan ezkero. Eta horburuak, zela nein, egositxa, eta gero berakatz eta urdaiazpiko apur batekin, nik uste hori dela klasikuena, eta nire ustez, goxuena. Nik hemen uste txorienen enitxula potoskuak baina, kontxerbakuak, frigitxuta eta gero idiazabal saltxa batekin, edo uste erronkariko gazta saltxa batekin indauela, eta urdaiazpiko erreakin gainetik,
Ingen itxon bebai, hauntz gaztarekin beteta, eta urdai azpikoa Egisa. inguratuta eta arrautz estatuta. Egisa da, ze Eta gisa nola dugu, kreman, italiarrek asko erabiltzen daue horburua, Bai. eta krema bat itxen dabe, zuk lehengunien zinun hori patea. Bai. Patea morukua, orako pate bat oso goxua. Vale, Itxen dan, vale. handa itzen jako, gazke gainera guztatak alkatxoan izenan, zetza, karkiofi. Karkiofi. Kartif, ni ja txikenen gatonez, nera beste hitz bat gehiago bestea, susartu, zestela. 5 minutes it's okay, oine beste bost jarriko izkiot, Oin beste bost? ertainean. Zu ertainean. Vale. Eta gero Bi, bost? hiru, lau, bost. Labean. Egin gote da, Noski, zatik ez? ikus dezagun. Hombre. Oin ertainera, 15ean geneukan, venga, 10-era? Txugera? Bai. Zuko nola egiten duen? Venga. Ondo bai. ikusten zaitut, bai. Venga, jak. Bai. Bueno, berakaz beltza, gero hor, osai moduan, baratxuri beltza o berakaz beltza daukagu. Bizkaian badaukagu hemen enkarterrietan, barabeltz izeneko enpresa bat, eta hauek egiten dute baratxuri baltza o berakaz baltza. Hor Durangaldeko hainbat dendetan saltzen dute beraien produktua. Eta, bueno, ez duzunentzako probatu, ez dauka ze ikusirik. Nahi du esan, zuek begiak itxi eta baldin bauzkazu, Zinun sekula esango berakatza danik. Sartzen dozu agoan, da esango zen, zer Regaliza, bai, zer ezta? regali, bai, ze Bai. gozoa da, Dauka, bai. ikutu gozoa dauka. Ikutu gozo, baina hori, regalizana. Bai, eta testura eta dana da, regalizana. Nik eman. Fermentatuena bai, ze biguna da. Bai. Utxe ez da ikusten, baina hau, zapaltzen bozu olankoiera batekin, Bai, zapaltzen da, eta krema bezalako bat ataratzen da, ez da? bai. Bai, gozua da, eta gero zaporia ez da hain fuertia da. Holan sortu zan. Ez. Akats batetik ez, baina sortu zan. Bilatzen zuen hori pertsonan, japoniar baten nahi zuen baratxurien zapore fuerte hori kendu, eta bueno, berot, ezetasun batekin. Eta temperatura batekin, denbora batean baratxuriak itzita lortu zuen, berak ez zuen espero, holako zerbait atarako zen, baina, bueno, emaitza izu. Horren bila joan zen. Bai, eta, bueno, famatu hain zen, eta egia zen, onura aldetik baratxuria bera, bakizue oso ona dela gure osasunantzako, baina honek beste gauzatzuk emate izkiu baita, eta oso interesgarria da gure egunerokotasunean sartzea, eta ez da horren beste kostatzea baratxuri zer, nik entzun izan dio jende aldeak. Bai, horren, aitionak egunero baratxuri ale bat goizero osori jaten zuen, kruntz. Hori aitionak honekit. Bueno, zuri bebe gustatu bat zuen berakatza jatie. Ni berakatza, nik jannik bat honan, kruntz. Aukeran, ogi pixkatekin holan igurtzita ogian nahi du. Baina honek erraz jaten dira. Honek ez dauk inungo... Hau erra dago. Pipak bezala. Bai, eta gainera, bueno, umami zaporea, hor dago umami zaporea behin baino gehietan aurkitu. Bosgarren zaporea, ez? Bosgarren zaporea, hori da. Honek, hori zapore hori emango liguke, orduan. Bueno, nik uste dut, dendetan da galdetu eskero, holako fruta dendetan, ero supermerkatuta batzuetan egongo da, eta belar dendetan egoten da. Betxu, zure amai eta zure izebak edo zure aitxak edo Lehen enkarterriak esan dutez, ugao, horre arratian errioi eskualdean da hor, bai. Oso ondo. Bueno, ez esan minotzun jo askotan, nire izebak adibidez, nire Osaba Juantxokin eskonduta dauen izeba itziarrek, Osaba Juantxo herriberako edanez, Nafarra da, bere asko gustatakoko alkatxofak. Orduan nire izebak oso ondo itxe ditu, eta eskatze dutzagu beti, izu olako alkatxofa batzuk familia danandako, eta ikusi oso, lau zuritzen, zenbat iraundoten, imagina hau familia osoan dako, inbiorazu olako, ez dakit, berrogei edo. Biteli, bagusa gertatzen dan. Hontan asko ibiltzen dana beste edo zertan moduan askarriten dutela. Beraiek askarriten da. Eta gu, horburua, sasoian mozten ditugu, eta hori, askarra bero berandu, baina da esatea moduan, beira txirrindulari horrek urkiola ze askarri goten duen, da nik bi bizitza behar ditut urkiola igoteko. Berdina, ibiltzen dana asko, azkenean beste eskuatekin ra zurituko ditu, eta guk, gure, gehiago moduan, gure ritmuan, bakoitza berea. Xaflatan moztu behu. Bai. Eta orduan, hau da gero frijitzuko duguna. Eta gero jarriko duguna gure holan arrozan gainean. Kuruskari egoteko. Nik hau, esatezu, gatz larri pixkatekin txip moduan mai erdian jarteko, pikatzearako oso goxua, osasuntxua eta erraza. Patrik hemen ariak eta pixka kendu dizkiolako, baina bestela, nahi izan eskero bakarri da, kendu kanpoko ostoak, eta ero zerra finetan moztu, hau izango zen, 2.0, baina nahi baduzue harinaldea eta oliba olio bat, nik uste dut hortan bebai, frigitzeko garaian ekilore olio, erabilizazue oliba olio bat, eta gatz larria gainetik.
Horria. Beste Prest. 5 minutu. Vale, denbora, honi jarriko diat. Vale, beste 5 minutu zenbatera? Bueno, gero laban ziren, baina Javi, labian. nik uste dut honek bihar dauela... Laban bukatuko da, bestela, Bai, bai. ba, venga, ingo Laban laban. bukatuko, venga. 5 minutu, 180 gradutara. Oka. Bitartian hau frigitzuko, eta falta jaku. Txibia itxia, eta gure alioli beltza. Gero, ez da beltz kolorekoa geratuko, oza, eskenean, arrautzakin joengo da, ekilore olioakin, orduan geratuko da, olako kolore gris iluna edo. Ikusiko zuen. Grisa bai. Nik uste baietz. Nik izaminan grisi iluna holan saltzeko gehiago beltza dela, baina bai. Bai, grisa aldea, hemen... Oso modan jarri da ontxe hau berakatz beltza erabiltzeana eta... Goxua da, osasuntxua da, eta eskuragarria da. Bai, Nik uste dutan aukala, ez? Ze gehiago biozu. Zer hori da. Baina, bueno, hau gustatu zaite, hau izatea, Bai, ali bat... Jarriotzat, aukitut, berakatz erdi, ze honek azkenian, bat naiz eta behitu hemen dauzkat, bat 2, 3, 4, 5, 6, 7 ale. Eta orduan zuk ezatu zu, alioli bat inbiozu, 7 berakatz alekin, hori egongo da bizi, baina bizi. Baina gehiago, baina keba, ze azkenian beltz hori fermentauta doian ez, galtzen dau, bizitasun puntu hori, eta ez da hain fuertia. Hemen txabil, nabinen ekilore olioan bila, hemen txauko ekilore olio, orduan jarriko tzau. One question. Zu inglesez hobeto za. Blue Monday, zen nahi dago esan, astelen urdina? Blue Monday astelen urdina da, eta estatu batuetan sortu zen publizitate kanpaina baterako, Bai. baina gero horrezkero hor geratu da, eta esaten daue, matematiko batek ikertu zauela, nintzauela, olako kalkulu bat, gero esan zezaben gozurra zala, baina, bueno, berak egin zauen, eta berez da urteko egunik tristiena. Osa, jendia, triste dauen, egun nagusixena, edo, ez dakit nola esan. Eta orduan, berez ezaten da, ez urtarrileko aldapie, igual urteko proposamenak betetzen zabizela konturatu zarela, betetzen ez zabizela konturatu zarela da. Olako gauzak, bastakit, Gabonetako eguraldixa, hotza, gizendu zarela Gabonetan, bueno, baina segun non bizi zaren. Claro, Gabonetako, Australian Gabonetan egongo die galtzamotzetan da. Eta hori, estatu batutan esaten da, Hawaien ze. Hori da, nik uste dut azkenean, ez? Bueno, hau ingo lehen. Ez dakiz, gero daude, asteartea eta 13, gero dago ostirala ez dakiz zer, zema daude horrelakoak? Askotan komenia etxetik ez atatzia, ez? Bai, hobeto, hori da, etxean geratu, ondo itxilaukie hori, eta, ez dakiz jan, bizilagunek ematen dizkizueten taperrekin biziraun. Hori da. Erotuko gara. Nik, ez dakiz, dolako, sinizkeriak, eta, badago jente bat, zuk azkenean hortan sinisten baduzu, edozer gauzak gertatzen dela egun hortan, iruditiko zuz, ikusten duzu, egun hori dalako da eta ez dakiz zer. Bai. Beste edozein egun izango bazan ez da problema, baina. Erotuko gatxin grisa, azkenean grisa, Patrizia. Hori da. Ontxe botako zau gatz puntua. Eta falta zaigu orduan labekoa, eta hau fregitzea, besterik ez. Beitxu, utziko programia, hau, ina dau. Utziko programia, hau, hemen sartzen. Kontu, Ui. Bota hemen. Eta segitxuen gatoz, hau frigitxuta dauela. Tan-ta-ta-tan, ta-ta-ta-ta-tan. Zuba imagoa, eta ez horiek atate joan txibatan. Hau bitu, prestauta. Eta ontxe, plantxaren jako txibia. Plop. Jos, gainera. Bai. Bueno. Hola, xe. Ze txura. Bai. Eta orduan, hau zerbitzatzen da, hola, gero. Holako inditxugun horburu batzukin hemendik. Ja, frigituta dauz, gero. Biteli, hone dauka itxura. Ez dagoa txarra, Ez. Eta gero jarriko txaude bai. Indogun. Hori. Alioli beltza. Eta zuketanik probatzeko nik uste dut zerbitzatu inbidogula, Bai. Apurtxo bat. Bertatik. Ja, bertatik igual hemendik probauko. Venga, etxian gauze, familia. Gero jarrikot moritxau lan argazkirako. A ber, probiko da, apurtxo da, eratik behitu barrosa. Jain ja. Eta zeko behitu hortik, Erreko da, Biteli, hemendi nire miresmen guztia arroz honekiko eta berorrekiko
Zaila da, bero horrekiko esatea, Estie piroponek egunero jasoten, berez, eskerrik asko zigor. Oso ona. Enoa bigarren platerik egiten ez, Alberto ez begiratu, ni enoa ez erriten, honekin geratuko naiz. Tailarinak otarrainzkekin tomate saltza harinean. 5 ezagaiekin, 5 gutxiro, 6, 6. Hau ez da, bello alesek albaka freskoa lortu digu. Ez dago polita. Onartzen dut, erdi erreta dago. Baina ondo zeintzen dago, bai. Usaina dauka ikusgarria. Eta ba, ez ba, lehorra jarri du, baina karri edan ez freskoa erabiliko. Berez, 6. 6. Eta, bueno, ardagoa bebainetako, orduan bost, eta tomatea jango du ez da, no? Bueno, errezeta benetan askarra egingo dugu eta oso goxua geratzen da. Lehen otarrizka zuritu eta beraien azala 5 minutuz irakiten jarriko ditugu. Sote batean, kipula erregosten jarriko dugu, baina erregosita tomatea botako diogu. Tomatea pixkat erregosten jarri, ardo txuria bota, eta ero bustiko dugu otarrizka salda horrekin. Egosiko ditugu 2 minutuan tailarinak, sote hortara tomatearekin eta otarrizkekin batera sartuko ditugu, 2 buelta eman, eta zerbitzatu. Albaka pixkatekin. Zeona. Sotea da, lapiko da, sartaginen arteko lan... Bai, hau da, lapiko baxu bat. Sautea. Euske, lengunien dauen etxien, da, nire nebak be, bueno, hori, ez tala hitza ikasetan, da, sukaldarixa da, eta frigitzeko da. Pasako ez da zu Parisien bat? Ostra, Parisiena nik ez da izena, zin da Parisiena. Parisiena da, holako, ezken nipetzen dut guokantzakoa dana, eta frigitzeko edo, Parisien badan, bai, hori, beltzak direnak? Bai. Hori Parisien ditzen zai hori? Bai. Eta zautaren mesez, kristianos. Bueno, ba hemen, ura daukat, zuritu ditu lehen, otarrainzka batzuk, 6 dauzkat, bueno, 5 zuritutan euskan, otarrainzka zuritzen, Gabon eta Ondalondo ikasiko zenuten, naiz eta egosita aeroplantxan egon. Batzuk igualia, erosten da behia zurituta eta egositza. Ba, eta egositza. Jo, mesez, egosita ez erosi, aldala otarrainzkak eta olako gauzak. Ez da kostatzen ezer, eta aldea dago batzu norberak egostea, ero egosiak erostea, Bueno, hau, honi, buelta egurra emango diot, eta hemen, zandako, 5 minutuz, irakiten ukingo du. Oso. Eta hemen bien bitartean, kipula erregosten. Ja, dagoeneko txikituta daukagula. Bueno, arrezeta askarra esan du, arrezeta askarrak horrela egiten dira. Errezta askarrak itxeko bebai, gero osagaidanak prestatu bide da hortan bebai... Denbora joten. Denbora joten da, Bai. Berez, askarra hemen etxien gehitxu jozue 5 minututxo geixen. Bai, bueno, kipula txikitzen. Ni, Ez kipula txikitzen, hori, otaranxak bebai garritzen, tomatia satitzen, hori. Zuzura mama eta ama da kosinan da nola ibiltzen asko kontatzen duzu hemen. Zer dira, horiek, kipula holan hartuta, txas, da ero, rarra mosten duten horietako. Hemen nire miresmen guztia, kipula horrela mozten duen orori, denentzago. Nik taulan beti. Nera mamak, nera mamaterek bat ez be, itxen da bolan. Eta zati txikiak eta ondo moztuta, eta artista, gero. Urtiak, esperientzia. Bai, sukaldian, hori haukak. Gero, egia da, guri ikusiko gaituzte horrela mozten ez da izarte, esango, zer ez eta ez da izan. Ni ez naz bape trebia gainera. Atzaskal batzu moztu bizan ditu, eta... Nik hau daukat, askoz be motzaua. Bai, zer errekartatu da hor ba? Ba hor, pasajaten, hori. Horako gauza batekin inauen horako mosketa bat. Bai. Eta horrekin guarentzen. Orduan esan zen, bueno, errezeta aldatu egin dugu kurruskaria, dauka izango, igual piperbeltzalea bat izango da. Ai, mesedez. Bueno, bagai bizan, Blue Mondayan buruz berroa itxen, astelen urdina tristia, eta, bueno, horrekin notizia on batekin, edo bitxi batekin behintzat, hasiko gara zure errezetia. Eta da, ikertu dabe, badauela olako onjo bat, izan dela, ez dakit miragarria egin dabe, ikerketa bat, eta horrek depresioa sendatzen dauela. Badauz, sendatu ez, baina, lehuntzen dauela bere sintomak. Eta da, onjo alusinogeno bat, Hor batzon jo gehiago ezagutzen egongo da. Bai, nik ezagutzen dut hori. Eta horrek badauka konposaketa bat, eta orduan, itxotza, itzen dau zure garuna malguaua izatea. Eta orduan, 2 astetara, sintomak eta lehuntzen die. Hori itzen dabe, ikerkuntza baten egin jaue.
Vale. Hori ez hartu aitzakitzat eta gero hor onjo alusinogeno artien ibili. Niri pertsona heldu batek egun baten topatu, lagun batei kontatu diate, parkatu. Bai, lagun batek. Horako, mongiak erentzen horako pertsiko txiki batzuk, sorgin jostorratza itzen omen zioten. Eta esan, gaztetan horre jante genitu, Eta horrekin parra iten genuen, eta horrekin, parrak iten genitu, eta hori, 30 urteko pertsonatek esan zion kontatu didatenez gazte batik. Eta horrek ezautzen zituela, antza ongo zorar, ez da idea, ongo hau beste kasua da, Beste kasua da, bai, barrezka gabiz. Eta humorea ez du galdu behar, baina, egia da jentea daola, jentea gaizki daola asko, gertatzen da buruko arazokin, eta onjo honek hori sendatzen badu, laguntzen badu hori hobetzen. Eta jendia joan dutorten bajako, da medikuntzatik bideratuta baldin badau, ados. Espaldin badau da, horako fantasiaren bat, baina hortik ezi bili. Ez. Bale, kipula hemen pixaterra osten, tomatea gehituko diogo, eta hemen, venga, beste 3-4 minutu, bueltaka. Txak, zeona. Tak. Eta onjoa, eta ero, ikusi zua, hau zen, iaz urte bukaera aldera argazkilari bat, hemen Euskal Herriko argazkilari batek, saria, 3. saria irabazi du bere argazki bat, hor bado de atal ezberdinak, ez? Eta argazkilaritza txapelketetan, da bat da naturan ingurukoa. Naturan ingurukoa argazkia hau da. Eta munduko 3. argazkirik onena. Tximino txikixak zelako penia moten dauen. Bai, azkenean da hori, leopardo bat zer da, baina hor ama daukala hortzetan, eta ama horri helduta, oraindik, tximino kumea ez? Horra da, argazkia. Horra da, baina ona da, momentuan atalatakoa. Eta, ze suertea berak, suertea, kasualitatea. Hor egon bida. Hor egon beharra, zenbat ordu eta ordu pasatzen dituzten olako tokietan. Eta, esango zuen, beti hor kinder sorpresa tokatu zaite, opariakin. Oparixakin, Pentsa dezagun, umeak izango zituela baita leopardo horrekero, eta, elikatuko zituela. Bai, bizitza da guri, hori ez, pena emoten dutzu, baina eskenean, beti esaten dugu, oinatin esaten dan bezala. Xauen xauk, eta bizira dutea da, eskenean horrela da, eta zengo dioz. Bale, esan, zer esan? Hau zedea, hemen badauka gure taldeko batek olako salantza bat. Pasta saltzakin zerbitzatzen da, edo saltza pastakin. Hau da, normairen jarten dugu olako pasta egosia, uretatik pasa eta plater batin, daulan gainetik tomate saltza apurtxo bat, edo nahastu inbida hori sartagina da gero zerbitzatu. Bakizu, noiz izan zen, EITB maratoi izan zenean, tokatu zitzaidan, Alessandro Ruta italiarrekin ondoan, eta horren inguruan egon ginen itziten. Da bera, hemen Euskal Herrian, zuek xerra bat tajada bat jateko, haragi xerra bat jateko momentuan egiten duzu, ez? Ez duzue goizean frigitzen eta gero berotuta jaten. Pastarekin berdina da. Pasta azkenean, hau freskoa 3 minutuan egozten da. Orduan, ohitu behar garena da, dano maira joateko gaudenean orduan egoziz, horrelako jatetxe italiarretara aeroportuan bekusten dira. Momentuan eskatzen duzu espageti razio bat, eta momentuan sartzen dute uretan, saltza egin da daukate, hemen, horrako padura, horrako sartakin batean eta pasta hemendik, pum, ona botatzen dute. Eta listo. Eta gero nasi pastarekin, eta dana nasi eta dara bala. Eta berak, Alessandro zentzen, hori ikasi behar duzu egiten da. Bai, amen. Arrazoia duka, Ardo txuri pixka bat, lurrundu da dila hemen, eta lurrundutakoan, nikon gure pasta, gatza bota diot, Alessandrok besan zian, gatza desente bota bat zaio, beldur gabe. Bota gatza. Eta pasta freskoa, harin egiten da. 3 minutu bakarrik, egosteko. Eta nik hemen, duda badauka, Patri, zuk entzumo zenuen behin horietan, gai honetan, hemen erdian sartzen den pasta razioa dala. Bai, hau batzuk borobila daukate. Egia da nik olako txiki inoestot ikusi. Beti borobila, espagetiak... Aurra, zeinu bat izaten bat dietako izango da. Hori izan da, Alexander Bilbao aldeko otolora. Emateotze zuzuk hemen sartzen den razioa, eta besoa jateotze. Horrekin kontu zibili, Eta badar batzuk bantza borobila direnak, hor sartzen diran espagetiak, erotaiarinak dira razio bat. Beitu.
Beti ikasten da zeuse berrixa. Hemen... Nik uste dut, bueno, bada unibertsala dala, ez? Labian beti esaten dugun moruan 180 gradutara, errezeta danak diela, ez dakiz zer. Nik uste dut, 100 gramo dira pertsonako, 80-100 gramo artean, ez? 80-100 gramo bitartean, babarrunakin da horrela hortik egiten dira. 80-100 gramo, gutxi gora bera. Pertsonako, bai. Arrozakin apurtxo bat gutxiago izeten da, ez? Segun, plater bakarra bada, ero, 80 gramo baita, Bai, eta ni pastakin normalien 100 gramotara jolasten dut, beraz, hori. Eta Denisek, jaten dagoenez, bikoitza. Jartu dut, niretako 100, beretako 300. Bai, nik egia esan pasta, oin, nik onartu behar dut, oin ikasi dut. Ni pasta horrela egiten eta gero ikasi dut. Hau 3 minutu baino lehen hau injala. Zituan iken da, Hosteleritza eskolan guri eragutzi ziguten, denok etxean indu moden. Egozi, gero ostu, gero olioarekin ez itxasteko eta hori, hori tema du, olioa bota tema du, saltza ez da itxatziko beragan. Orduen, ez dago ondo. Eta hori, nik ikasi dut, liburuetan debilita eta hori, behin jatetxetatik eta ateran izenean. Baina orain arte, modu hortan indut, eta txorieneko lehenengo saioetan nik uste dut, horrela asaltzen nuela egiten zala. Horregun, ez. Hemengo salda bota dugu ona, eta orain, lagunok, gure pasta saltzara. Hemen, 2 buelta emango dizkiogu, nahi izan eskero, hemengo lehorra geratzen bada pixka bat, hemengo ura pixka botako diogu. Hori ez da lehorra geratuko. Hori da, eta itxatzin gozeko. Eta, oin etorriko gara, hau jasotakoan, dastatzera, taiarin, errez, askar, eta oso hauak. Zerako itxura. Eta, behin, Patrik esan da lehen, eukinezkero osagaiak prest eta hau egiteko, ikusi zue, berez, 5 minutu, 6 berdin zait, saltza egin dago, tomate saltza normal bat, euki tomate saltza hori, txorixoakin nahi izan ezkero, egiteko lehengunekoa, eukin aldamenean, eta gero pasta momentuan egosi, eta lehorra bada, minutu batzuk gehiago behar ditu, baina ez dela honek, segitxuan itxendan gauza bat. Bai. Eta hau, zelako gozo egongo zen, proposamen bezala, oliba olio pikante batekin, bai, azken aldian astuta daukagu oliba olio pikantea, baina oiniko du, krak eta gertuko da hemen. Venga. A ber, bat, bi, eta hiru. Ja! Hau da magia! Bueno. Gora. Hemen dauzkazue gure, taiarinak, otarrizkekin eta tomate saltza harinarekin. Itali, mesedez? Nada, bez. Ego otarrizkekin hasiko nire. Egin barri dau, Patrik? Bueno, egun batean, Patrik toko amino handia ituta holan da, dana erreduelako, baina, egia esan. Super gozua, oso gozua, oso fina. Hau etxean egin biot, ziur. Gaurko bi errezetak, mundialak, espero, zuen gustukoak izan nahi, eta bestela, biharkoetara, itxoin beharko duzue.